Iparraldea bertan zikloaren barruan musika izan da aurten protagonista, baina horretaz aparte egon da iparraldearen egoera politiko, ekonomiko zein sozialaz hausnarketa egiteko bidea ere. Azken saioan Koldo Mitxelenan izan zen Bakitia Boloki Garapen Kontseiluko zuzendaria. Garapen Kontseilu horretaz mintzatu zen, zer den, noiz eta nola sortu zen, eta kontseiluak bere baitan dituen proiektuez ere bai. 1986an hasi zen lanean Garapen Kontseilua eta bere baitan esan bezala proiektu asko biltzen dira. Koldo Mitxelenan baina hiru eremu nagusi izan ditu berbagai: euskara, mugaz gaindiko harremanak eta lurralde antolaketa. Gai horietaz galdetu diogu guk ere. Garapen Kontseilua da elkarte bat, iparraldeko egitura sozial, ekonomiko ordezkariak, kultura mailan lan egiten duten ordezkariak kudeatzen dituen elkarte bat. Badira ere hautetsi batzu, eta badira ere administrazioneko ordezkariak. Eta Garapen Kontseilua duela 15 urte sortu zen, bai, asmatzeko iparraldearen gerua zerren inguruan finkatzen altzen, eta horren egiteko orduan, 1984, pentsaturik izan zen, beharrezkoa zela gizarte zibilaren ordezkariak biltzerat, eta hen iritzia, hen ikuspunduak biltzerat lurraldearen geroain asmatzeko. Lurantolaketa, garapen ekonomikoan, kultura, hizkuntza, ingurumen, arrazo guzitan bere iritziak emaiten ditu, bere aholkuak emaiten ditu, eta gehienik bai, gizarte zibilaren ikuspunduaren plazaratzeko. Gure Garapen Kontseiluaren lana mementuan iritzi moduan gelditzen da, baina saiatzen gira guk egiten ditugun proposamenak beti podere publikoer buruz egitea, eta gero ekilan ikusteat ze baldintzetan, ze kondizionetan obratzen alditugun, eta baditugu gai asko, hola, obratu ditugu guk egin proposamenak emeki plazaratuak izan dira, eta hizkuntzaren eksemplua hortan da, hori argi da, azken urte hauetan emeki gauzak aldatzen ari dira, eta pentsatzen dut bide honean. Gure lanak abiatu gintuelarik duela antxo goi urte. Ohartu ginen eskuararen lekua gehienik militanten eskutan zela. Eta hori oztopo handi bat zen guretzatzen, eta eskolaren agazua espalima dute podere publikoek beren eskutan hartzen, badakigu eskolak ez duela atera biderik. Eskolak behar du bizitzeko, behar du biztan dena militantek behar dute ekarri, baina behar dute egitura publikoek ere ekarri, eta guk abietu ginuen lan hartan lugaren etorkizuna, lugaren gerua asmatzeko pentsatu ginuen hizkuntzak gain nagusi bezala behar zuela agertu. Eta egin gintuen gogoetetan emeki agertu zen hori. Eta kontzientzia hartu zuten, gehienik hautetsiek, baita ere administrazioneko ordezkariek, eskorak behar zuela leku handi bat, eta emeki lan bat erabili dugu. Eta hor, egungo egunean, iparaldean, bada egitura publiko bat sortu duguna, eta eskora zarduratzen dena. Eskorak sartzeko eskoletan behar dute gaztek ikasi, eta gero behar du eskolak ere bizi publikoan sartu, bizi sozialean sartu, eta gero hor bada epe luzerako lan bat erabiltzeko. Eskolaren ingurian, erran ezake, emeki oazten erten nuen gauza, eskola duela 15 urte bakarrik elkarten arazo bat zen, eta egungo egunean, elkarte eta podere publikoen artean asmatzen den gauza bat bilakatzen ari da. Eta hori, uste dut garrantzitsua dela guretzat, zenta hizkuntza batek behar du politika publiko bat instituzioetan sartzeko, eta hori garrantzitsu ezala ikusten dugu, eta hor da aldaketa handi bat gertatu azken urte hauetan. Beste arazo bat da, guk hastapenetik, duela 15 urte, pentsatu ginuen iparraldearen gerua behar zela ere mugaz bi aldetako harreman hortan sartu. Memento berian, denak ados gira hortan, baina memento berian oartzen gira ez dela hain nahiza. Ez da abiatzen ditugularik garapen ekonomikoa edo bon, kultura mailan eta hizkuntza mailan, bon, hor oartzen gira eskola kultura erakundea adibidez, lotura asko baditu hemengo kultural zentruekin eta hemen egiten diren aktivitatekin, baina beste gai batzutan, bon,
ekonomia mailan, komerzio mailan, komerzio gamaren artean badira gauz herri batzu sortzen ari direnak. Mugaz bialdetako komerzio gamara bat sortu da berriki, bi artean deitzen dena. Hala, emeki gauza batzu ari dira, mana alare ez da egin nahi ja, badira ostopoan hitz, lehen batean hizkuntzain arazoa, eskuara biztan dena bi aldeta, mana eskuara ez dute anitzek gure aldean hasteko mintzatzen, eta elgarrizketak eta bon, edo espainolez egiten dira, edo frantsesez, mana bon, anitzek ez dituzte, bi hizkuntza horiek ongi erabiltzen, ordean, hizkuntza beti arazo nagusi bat bezala agertzen da, ostopo bat bezala, harreman horietan. Eta bigarrenik, baditugu instituzio mailan biziki gaiz gauza desberdinak gira. Guk iparaldean ez dugu instituziorik, eta hemengo egiturek ilan harremanetan ezartzeko instituzio mailan. Ara, hori eskas hori bada, bai bada, Baiona Miarritze erri elkargoa eta hemen Donostia eta hemengo diputazioen artean badira harremanak, hemengo diputazioa eta gure departamentuko kontseilu orokorrek irane badira harremanak. Hala, emekiak gauzak ari dira, mana ez guk nahi ginuen bezen fite. Duela zonbait urte proposatu ginuen, erakunde bat sortu zen duela 2007an, hori izan zen bi aldetako instituzioen arteko guk erdaraz erten dugu konferantz euroregional. Hori izan da, hementik Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Diputazioa, eta bestaldetik Frantziako Estatuen ordezkariak, Akitania, Departamendua, eta Eskualeriko Hautetxin Kontseiluko ordezkariak. Hori, elkarte hori biltzen da, eta horrek ikusten ditu, bai, mugaz bialdetako harremanetan diren, ostopoak zoin diren. Eta ostopo horien gaintzeko, ikusi nola instituzio horiek elgarren artean obratzen aldituzten edo trinkatzen aldituzten gauza batzu. Hara, lan biziki eguneroko lan tipi batzu egiten ari gira, hala, horako gauza batzu behar dira segitu. Gero, nahi balima da urrunago joan politika publiko batzu sortu bi lurraldeen artean, pentsatzen dut behar dela, bai hartzen balima dugu euro hiria, Baiona eta Donostian artean, hori euro hiri bere osotasunean hartu eta gero hor ikusi. Osotasun hortan, ze podere publiko, ze kompetentzia, ze proiektu amankomun erabiltzen alditugun. Ta, bada, lurraldea osoan hartuz eta hola ikusten alditugu proiektu amankomunak nola sortzen aldira. Lurralde antolaketan gure arrazoa da, hiri gintza mailan, anitz etxe egiten dira gure eskualdean, eta etxe anitz 1500-2000 metro kadraturekin, eta horrek emeki bon, lurra hartzen dute. Eta gure arazo bata egungo egunean nola hori gelditzen aldugun, eta gure hiri gintza gehiago hemengo moduan pentsatua izan adin, gehiago juntatua, errin ingurian gehiago juntatua, eta lurra atxikiz laborantzaren dako eta beste gauzen dako. Hori arazo bata, eta bada zonbait urte anitz gogoeta, anitz lan erabiltzen dugu mailortan, emeki, kontzientzia artea izan dadin mailortan, eta hirigintza mailako politika horietan errealitate hori konduan hartua izan dadin. Hori alde batetik, gero beste aldetik, beste arazo bat dugu mugikor garraio mailan, hor gure eskualdean garraio kolektiboak azken denbora hautan ez dira konparaketa egiteko hemen bezala garatu. Guk han bakotxea bere otua badu, eta otuek iran bon, beti arrazo nagusiak badira, bideak betiak dira, eta horrek problema asko sortzen du urtean zehar, eta gehiago ono udan, zenta jende asko etortzen da, turista asko etortzen da gure eskualdetat, eta ara, horik nahi gintuzke ere konpondu, ikusi nola garraio kolektiboak garatu, eta hor bada programa importante bat egiten ari dena egungo egunean Baiona Angelu Miarritzeko herri elkargo hortan, eta horiek nahi gintuzke ondoko urtetan, hirigintza eta garraio moduak elgarrekin juntatu. Hori da gure helburu
politika publikoetan gure helburu bezala agertzen diren gauzak.